Finalandi finaleder, egin dauzuei esker, eta hemendik hau ikusteak, ematen du plazer. Argatik eskerrak zuer, ta ea hemendik laster, plaza txikiak betetzen diren, gaur hemen giren ber. Plaza txikiak betetzen diren, gaur hemen giren ber. Eneritz Zabaletari txapelketako hogeigarria emanendako bertsularien lagunak elkarteko bazkideen izenean, Andoni Iturriozek. Eneritz Zabaletaren azkenagoa. Jakizu entzule fina, bihar daukat egazkina. Bilbon goizeko zazpiterditan, txanko txanko gina. Ederra dute egina, sentituko dut jakina. Besta gabeko bestondoaren logure zikina. Baina hemendik pasata gero ametsik haundina. Adi Sarasuari, txapelketako hogeigarria emanen dako Andoni Iturriozek. Madi Sarasuaren azkenagoa. Ez dut hitzik azaltzeko, hain amets handi osoa, zuen txaloen kilika, ta animoen goxoa. Egi baten, igi baten, gozamenezko pausoa, kulunkarai izan dugu, bertso eskolen altzoa. Itxasuta lajaldea, lizeorantz doa soa. Fustagaji, oroigaji, lagunartetik jasoa. Potoz poto ahosatu, baitugu unibertsoa. Inguruko dena gabe, zer litzateke bertsoa. Inguruko dena gabe, Sustrai Kolinari, Eskualkultu Erakundearen izenean, haren lehendakaria den Mikel Erramuzkek emanen dio saria. Sari hori Aitor Ruiz de Eginok egina du, eta hoga Sustraien azken agurra. Mila zorion txapeldun, beti eder
zorrotz itza, beste hainbeste zuri odei, urtero onduz zabiltza, gaur lenik urgentzitara, iritsi naiz neure gisa, ta gero estafa utxa, suertatu zait pitonisa, bueltan basurde tzar batek, hautsi du nere ibiza, ta gainera txapelketan eman didate paliza. Gaurretzen nere eguna, olakoa da. Odei, Baruzori, Diarexe Rosenzik zizelkatu xaria eta txapelketako ogoigarria emanen dazko Iñaki Muruak. Odeien azken agurra. Saria zinez, polita bainan, nun Kristo sartu liteke. Gaur nik mozkor bat hartu behar dut, ta ez soilik lauak arte. Zinez mil esker zuri entzule, gaur loga baituzu bete, irudimentxuta aske berso eskolan astez aste, biltzen diren aurta gazte, zuen dako da azken agurrau, zor dizuet horren beste, orain agiren ez dakit baina, etorkizuna zirezte. Orain agiren ez dakit baina, etorkizuna Txapeldunari txapela jantziko dio Emil Larek. Emil Larek, euskaltzaina urteetan saio antolatzaile, bertsu idazle, epaile lanetan arizana eta bertsuari gazten sustatzailea, txapelarekin batian makila ere emanendako. Utsiko dizot, hitza, amets, nien zahar batek ezpeitaki aize isiltzen. Eskerak zuheri deneri, egun ikasi dut, lehenen agiena. Ez dela, iparalderik, ez egualderik, bezularitzan, zuekin denekin ikusi dut dena.
Duela berrogeita hamar urte, sartu ginen bertsolaritza epaile mahaiburuan Mixel Itzaina eta ni. Orduan, zenbat ginen? Hamabi baziren bertsolaritzako mahai nagusiak. Hamabitari bi Mixel Itzaina eta ni iparraldetik. Urak bide egindu. Handik fite izan ziren Salvadorren ziztuak, ez Salvadorrenak, baina nari egin zizkiotenak, ez ulerturik, eta gero zuzendu ziren gauzak hori eguziak. Hora iztuzue neore beharrik, zuzentzale beharrik, besterik eta hesterik hori zen ulertu etzena. Eta orai zuek zeraizten, egiten duzuena partia, denen partia, eskola batuarena, hortan egindu eskoltzaindiak berea, hanbat erakundik dek bere erea, berea ere, eta ero zuek publikoak eskerrak behaz. Deneri eskola batua badugu, elga ulertzen dugu, bertsolaritza berdin du da, maiburua berdindu da, zuen denen entzulegua ere berbindu da, eskerrak deneri. Eta eskerrak zuri amets, urruin hauptarik baditugu, urruitzepenak, zuketanik. Itzada gure joko parzela, edo uste dut lehen alazela, orain zonbaiti hitz egitea, bi urtu zaio kartzela, bi urtu zaio kartzela. Belarri gure bersu eskoletan, berreun haur bazaretela, jarrezazue txapela, ta erakutsi ez dakiten er, itza jostatzeko dela, itza jostatzeko dela.